Bideo honetan, Egelapiko azken eguneratzearen ondoren izan diren aldaketa garrantzitsuenen berri ematen da. Erabilera eta funtzionalitateak berdinak izan arren, lan egiteko era pizka bat aldatu da. Hori dela eta, hauen berri izateko bideo hau ikustera animatzen zaituztegu. Lehenik eta behin, login edo identifikazio horria aurkituko dugu. Horri honetan, identifikaziorako formularioa, berriak edo ohar esanguratsuak eta hizkuntza aukeraketa biltzen dira. Behin plataforman, berez, hasierako horria zabalduko zaigu. Konprobatu ahal dugun bezala, goialdeko barran ondokoak aurki ditzakegu. Hamburguesa menua bezala ezagutzen diren 3 marratxoak, hauei esker, ezkerraldeko zutabea zabalik mantentzeko eta ixteko aukera dagoelarik, hizkuntza aukeraketarako gunea, material erabilgarriak biltzen dituen edagarria, eta azkenik, erabiltzailearen menua, non profilaz gain, aukerak, sesiotik irtetzeko aukera, agertzen diren. Hasierako orrialde honen erdialdean, orrialde zehatz batzuetara bideratzen duten ikonoak azaltzen dira. Norbere ikastaroen zerrenda eta behekaldean, esteka esanguratsu batzuk. Aginte panelera joanez gero, bai ezkerrealdeko zutabean azaltzen zaigun aukeraren bidez, edo hasierako orrian azaltzen den ikonoan sakatuz, ikuspegi orokorra izeneko bloke bat ikusi ahal izango da erdialdean. Honi esker, ikastaroak dataren arabera sailkatzen dira. Egia da Egelapin ez dela lagungarriegi, gune guztiak martxan atalean sailkatuta azaltzen direlako. Baina hau bera Egelan, ikastaroi buruzko ikuspegi orokorra emateko baliagarri izango da. Gainera, kronologia izeneko atalean egiteke dauden zereginei buruzko informazioa erakusten da. Bukatzeko, eskuinaldean ikastaro eskaerak gauzatzeko blokea aurkituko dugu. Behin ikastaro baten barruan, ezkerraldeko navegazio menuak ikastaroko elementu zehatzak erakusten ditu. Aldiz, goikaldean 2 botoi esanguratsu ikusi ahal izango ditugu. Bata, ikastaroaren kudeaketa izenekoa, honek ikastaroaren ezarpenak zehazteko taula edo panela erakusten digularik, eta bestea, aktibatu edizioa izenekoa. Azpimarratu beharra dago, bertsio honetan ez dela ikastaro eskutuen eta eskuragarri daudenen artean navigazio ibilbidean ezberdinketarik egiten, eta ikastaro guztiak nire ikastaroak pean aurkitzen direla, eta ez direla kategoriak azaltzen. Oraingoan, aldatu rola aukera erabiltzailearen menuan aurkitzen da. Aurretik aipatu dugun ikastaro baten baitan ikastaroaren kudeaketa panelera edo taulara sartuz gero, ikastaroaren kudeaketarako aukerak 4 zutabetan antolatuta agertzen zaizkigu. 3. eta 4. zutabetan azaltzen diren aukerak dira ohikoenak. Hau da, ikastaroaren ezarpenei eta edukien kudeaketari dagozkionak. Editatu ikastaroaren ezarpenak sakatuz gero, aurreko bertsioan kudeaketa blokean zegoen editatu ezarpenak aukeran zegoena aurkituko dugu. Nahi izanez gero, ikastaroaren kudeaketa aukeraren gainean sakatuz, kudeaketa aukeren beste ikuspegi bat zabaltzen zaigu. 3. zutabe honen baitan, zakarrontzira sarbidea izango dugu. Azpimarratu beharra dago, erabiltzaileari buruzko zutabearen baitan, partaideen zerrenda eta matrikulazio aukerak biltzen direla. Jarduera eta baliabideak ezagutzen ditugunen antzekoak dira. Bakoitzaren bereizgarri den ikonoa aldatu den arren. Oraingoan, elementu bat eskutatzerakoan, kolore aldatzeaz gain, ohar bat gehitzen dela konprobatu ahal izango duzue. Non ikaslearentzat eskuragarri ez dagoen irakur daitekeen. Berritasun bezala, gaiak oraingoan ikastaroaren baitan gehitu aipa daiteke. Eta gaiak edo atalak ezabatuz gero, beraien edukia zakarrontzian aurki dezakegula. Edizioa aktibaturik dugunean, ikastaroko blokeak atala zabaltzen duen botoia ikus daiteke. Bertatik, bloke berriak gehitzea posible izango da. Blokeak ikastaroan bertan
edo goialdean ikastaroko blokearen baitan sor daitezke. Adibidez, egutegia izeneko blokea gehitu nahi izanez gero, ezarpenen artean bloke hori non agertzea nahi dugun zehaztu beharko dugu. Ikastaroaren edukiekin batera eskuinaldean eta edo ikastaroko blokeak botoia sakatuz zabaltzen den gune horretan. Ikus daitekeen bezala bloke hauek naiz eta goialdean egon ikasleek ikusgai izango dituzte. Bereiztasun bezala ikastaroko baliabide eta jardueren artean nabigazioa horizontala ere egin ahal izatea aipa genezake. Menu zabalgarriaren bidez edo aurreko eta ondorengo baliabideetara daramaten esteken bidez. Hala eta guztiz, aipatu beharra dago galdetegi eta liburu elementuetan adibidez barne nabigaziorako aukerak dituztela eta batzuetan nahasmena sor daitekela bi nabigazio hauen artean. Bukatzeko, ikastaroaren konfigurazioa gaika izatea nahi izanez gero, aktibatuta dagoen gaia kolore ezberdin batekin bereizten dela ikusi ahal izango dugu. Informazio gehiago nahi baduzu, material erabilgarriak kontsultatu. Eskerrik asko.